Kaixo, kaixo, oraingoan azalduko izuet laburtze metodoa. Laburtze metodoa azaldu aurretik gauza bat nahi dut zuek ongi ulertzea. Bale, ekuazio bat zer da? Ekuazio bat da berdintza bat. Horrek ze esan nahi du? Berdintzaren atal batean eta bestean daukaguna berdina dela. Suposatuko dugu balantza bat daukagula. Ze esan nahi du ekuazioaren berdintza horrek? Balantza horretan alde batean eta bestean dagoena berdinak direla. Adibidez, bi pilota, suposatzen dugu, pixatzen dutela 4, bale? Bere balioa dela 4. Beste aldetik, eduki dezakegu beste berdintza bat. Beste balantza batekin. Eta zer gertatzen zaite hemen? Nik esaten dut adibidez, begira, 3 pilota hauek balio dute 15. Vale? Horiek izango lirateke bi ekuazio, bi balantzekin. Laburtze metodoan kasu batzuetan ere egin behar da biderkatu. Hau ulertuko ezute, nik balantza honetan, balantzaren bi atalak bider bi egiten balin baditut, hau da, hemen, bikoizten balin baditut pilota horiek eta bikoizten balin badut balioa, nire balantza orekatua egongo da, ezta? Beraz, niri berdin zait esatea bi pilota berdin 4 dela eta 4 pilota berdin 8 dela. Bi ekuazio hauek baliokideak izango dira. Vale? Behin sarreratxo hau erabili edo azaldu ondoren, azalduko izuet gure ekuaziotxo hau. Vale, gure sistema hau, barkatu. Gogoratu, sistema izateko oso garrantzitsua giltza, bale? Askotan aztutzen zaigu eta orduan ez genuke sistema izango. Bale, hartuko dugu lehenengo ekuazioa. Eta lehenengo ekuazioa suposatuko dugu dela balantzatxo bat. Bale, hemen badaukat balantzatxo bat. Eta gero daukagu beste bigarren sistema hori, dela beste balantzatxo bat. Laburtze metodoak egiten duena zer da? Begira, hartuko dugu eta eratuko dugu superbalantza bat. Hau da, sartuko dut atal guzti hau superbalantza handi batean. Eta beste atal guzti hau beste balantza batean, balantzaren beste aldean. Eta zer gertatuko da? Orekatuta egongo dela. Zergatik eta ulertuko ez dute hemen eskubiko pilotatxo hauekin. Nik eratzen balin badet superbalantza hau, eta sartzen balin baditut hemen, kenduko dut orain 4 hau. Vale? Sartzen baditut orain, bi pilota berde, eta bere balioa beste aldean dela 4. Eta 3 pilota arroxak, eta bere balioa hemen dela 15, argi ikusten da zer, balantzak orekatuta jarraitzen duela. Zergatik sartu dituten elementu hauek orekan daudelako. Zein da laburtze metodoaren helburua? Laburtze metodoaren helburua da, nik balantza hori, superbalantza hori eratzen dudanean, ezkerrean gelditzen zaizkiten letretatik bat desagertzea. Horretarako, kasu honetan ez, baina askotan egin beharko duguna da ekuazioa moldatu. Eta nola moldatuko dugu ekuazioa? Hemen erabili dugun metodo honen bitartez. Hau da, ekuazio osoa biderkatuko dugu guri ongi datorkigun koefiziente batekin, positibo, negatibo edo, eta horrekin lortuko dugu ez ezaguna desagertzea. Bale, hasierako rollo guzti hau bota ondoren, jungo naiz ekuazio hau ebaztera. Beraz, nik zer esan den, ni daukat ixa ken i berdin bi, eta bi ixa gehi i berdin 19. Bilatu behar detena da, letra batek izatea koefiziente berdinak, baina ikurra aldatuta bi ekuazioetan. Kasu honetan daukat minusi eta plusi. Beraz, nik hemen superbalantza bat eratzen balin badet, ezkerraldean zer geldituko zait? Ixa gehi bi ixa, 3 ixa. Eta minusi gehi 0. Berdin, 19 gehi bi, 21. Beraz daukat, 3 ixa dela 21. Zati 3 egiten balin badet,
Ixa ze izango da? 7. Ja lortu dut ixaren balioa. Orain zer egiten dut? Hartzen dut ekuazioetako bat niretzat errazago lehenengoa. Eta zer egiten dut? Ixaren ordez bere balioa jarri. 7 ken I berdin bi. I pasatzen dut eskubira eta bia pasatzen dut ezkerrera. 7 ken bi berdin I, 5 berdin I. Eta honekin lortzen dut sistemaren soluzio den ebaki puntuaren balioa. 7, 5. Orain azalduko dizuet labur-labur hemen azaldu dizuedan biderkatzearena hori. Suposatu, iren ordez nik ixa kendu nahi dudala. Ixa ken I da berdin bi eta bi ixa gehi I da berdin 19. Vale? Hemen zer egin behar den, nik ze ikusten dut eta nik erabaki dut ixa nahi detela kendu. Hemen ditut bi eta hemen daukat bat. Zer behar ditut izan goian batuketa egiten dudanean superbalantza horretan ixa desagertzeko? -2. Orduan zer egiten dut? Ekuazio osoa biderkatu -2rekin. Zer eukiko dut orduan? -2 ixa gehi bi I berdin -4. Hau, kopiatzen dut berdin. Bi ixa gehi I berdin 19. Eta orain superbalantza eratzean zer daukat? -2 ixa gehi bi ixa 0, bi I gehi I, iru I, berdin 15. Hemen, zati iru eginez, zer lortzen dut? I dela 5. Berriro hartzen dut lehenengo ekuazio hau, eta ixa ken 5 da berdin bi. Ixa izango da bi gehi 5, 7. Berriro ere, hemen atera zaiten soluzio berdina. Bai, espero dut bideo hau lagungarri izana. Gero arte!